ilusio handiakin, motivazio oso handiakin, izugarrizko goguekin, azken urtebete atzeratuta gero, ba, bueno, ba, oso ziklo olimpiko luzea izan da, bost urteetakoa, eta, bueno, ba, desiatzen, ja, bien sartu, eta Japoinera iristeko, eta, bueno, ba, bost urteagoetan egindako lan guzti hori, ba, ba, bertan demostratzeko. Nik uste momenturik onen eritziko gara Tokiora eta bueno, ba, vibrazio honekin. Eta bueno, ba, konfiantzakin egia zan, eta espero dugu, ba, ba, goien esatia, ba, dakigu gure maia eman ezkeo eta ondo iritsi ezkeo, ba, ba, saia dala gure irabaztea. Eta, bueno, ba, ba, goguekin. Ba, jala, da, azken bi munduko txapelketetan bigarren posto zakatu ginean, zilarrezko domina. Eta, bueno, ba, gizan, ba, ba, konfiantza handia emate dugu txapelketa horietan pentsatziak, eta bueno, ba, badakigu berriz maila horretan iristen baldin bagea Tokioko jokoetara, ba, ba, dominitan izango gerala. Asi que, bueno, ba, ba, espero dugu momentu horiek honen iristia, azken hilabete eskaz honetan, ba, bueno, susturiko sorpresarek ez izatea, eta bueno, ba, Tokion ba, gure maila honori ematea, eta bueno, ba, maila honori eman ezkeo, ba, nik uste goian izango gerala. Favorituak alemaniarrak dira. Azken bi mundialetan, gu bigarren izan gehan mundial horietan, beraiek irabazi dute aurrezko domina. Eta hori esan, ba, ba, bueno, ia txapelketa guztietan lehenengo postua lortu dute. Eta, bueno, ba, gero Txekia Republika, Australia, Hungaria, Frantzia, Italia, bueno, hortxe bost zei kabin indartzu daude, eta bueno, ba, hortxe multzu hortan ibiliko gara danek burrukan, eta bueno, ba, espero dugu ba, ba, guri ondo irtetzea eta goian egotea.